Entzun, ume. Bilobetako zarrena zara eta ugarte familixean historixia jakin behar dozu. Baina, ze kontau diostazu? Dana! Gure familixian historixia, errelebo konstante baten historixia. Oñatiko lehenengo gizakisak homo ugartius zituan. Ugartetarrak urte luzez kondian laguntzaileak izan ginen. Ugarte, pentsauxu bat, jake behin Mondra erregixuan, altxula bergara errez, porrin nobar. Gara jartan etzan hain samurra, alde batetik bestera fatia. Eta noski, bataila danak ezin jia irabazi. Bueno, bergarakoa badatorro. Puto pesa, tio. Etxeita, baina... Gara hortan ez zuen nolako, eze Hemen zeinek daki historixia. Zuk, alanik. Soldado izatetik, soldadore izatera pasa ginen. Industrializazioak fuerte joeben oinatin. 18. mende bukaeran, Ulma sortu geben. Ulmako ugarteatik da. Y novia, esto que gusten y haría xeukela. Contrato relevo. Hamarkada garabioso ekintzailea izan zen. Ugartetarrok hainbat herri ekimenetan egon ginen parte hartzen. Bueno, igual ez horren beste. Perdida la esperanza, perdida la ilusión, los problemas continúan. Garai gogorrak izan ziren. Droga kontuengatik kartzelan bukatu neben. Eta lekukua mantenketako kabilen zan leku bakarrean sartu neben. Oin, zuri emuten dutzut, familixako lekukua, historixia idazten segiteko. Ugarte